uste dut feminista sentitzen diren pertsonak, feministak direla, zergatik ez, hobe, pixka bat militatu alba duzu, zerbaiten, ez, horri lagundu alba diozu, baina orain dago, ea, feminismoa modan dagoen, eta badira pertsonatzuk, ez, horren kontra daudena, ni ez, moda izan dadila, seguro hortik batzuk geratuko direla, pertsona batzuk geratuko direla, orduan, orain moda dela, eta batzuk bestela egiten dutena da, halako denda moderno batean feminista naiz, kamiseta eta jartzen dute, eta gero, pixkanaka, ez, gure aldera hurbiltzen badira pertsona horiek, ongi etorria, noski hobe dela, ez, pixkat eman alba diozu zerbait feminismoari, baina bestela ere feminista zara. Nere familian, zorionez ez, nire familian beti denok izan gara feministak. Lagun artean, ez da ere, baina, 7 urterekin bortxatu ninduten, orduan, bai, sentitu dut. Ez ezagun baten gandik, baina, bai. Arriba. 7, 8, 9, que se quede arriba la pierna. Ni Ainhoa naiz, Ainhoa Juaniz, Txantreakoa naiz, eta duela 16 urte, Zirika Zirkus sortu dut, Luis Lainezekin batera, eta, orain Irainetan bizi gara, hor daukagulako gure etxea eta gure bajera, gure materiala, eta, guk egiten dugun antzerki zirkoa da, familia guztiarentzat normalean prestatzen ditugu ikuskizunak, baina bai daukagula ere aparte, Pantxika dela personaje bat helduentzako normalean egiten duguna, baina batzutan aurrentzat, baina ikuskizuna eta bera normalean helduentzako ikuskizunak egiten ditu Pantxikak. Pantxika da emakume feminista borrokatua, amorratua, eta oso transgresora, oso moderna daukan adinerako. 55 urte izango ditu edo, aprobetxatzen dut Pantxika ez personajea, askotan esan nahi ditudan gauzak esateko, ez, filtrorik gabe. Berak ez du filtrorik, eta nik aprobetxatzen dut Pantxika, bota behar diren aldarrikapenak filtrorik gabe botatzeko eta transgreditzeko. Iraineta. Kaixo! Kaixo! Zer moduz? Agur! Agur! Nik ez nuen hau erabaki. Akrobaziak eta asko egiten dituen lehen, gimnasia ritmika egiten nuen igeriketa, egiten nuen kirol pila bat, sokatiran aritu nintzen, antzerkian, orduan, fizikoki, kirola beti gustatu zait. Eta orduan, nintzen kanpoan bizitzen, lehenengo Italian, gero Holandan eta gero Madriden, eta Madriden nengoenean, lagun batek esan zidan. Zirko eskolan matrikulatu zaitut Ainhoa, eta zen, matrikulatu behar nauzu ni zirko eskolan, dik ez ere esan gabe, bai, zertan, gauza guztietan. Orduan, egin nuen izan zen, pixkat, gehien gustatzen zitzaidana hartu, berehala zirko eskolan hasi eta berehala emakume batek hartu ninduen bere antzerki zirko konpainian, La Fábrica de Sueños, eta horra hasi nintzen lanean eta eskolan. Eta gero momentu batean, nire sozioa lankide, bizikide, etxekidearekin, ikuskizun bat sortu genuen gurea zerbait sortzeagatik. Hasi ginen pizkanaka lanean, eta gaur arte.
ginen erosten, boloak eta diru pixka bat jaso ondoren, erosten genituen soinu gauzak eta lakoak. Orduan, esan daiteke gu Madrildik etorri ginela bakoitza bere klaun maletarekin. Hori dela Madrildik ekarri genuena eta gogo asko. Nik nenuen urdina, bizikleta urdina, baina aurkitu nuen gorria. Gorria ze desgrazia, gorria ze desgrazia, gorria ze desgrazia. Bai suertatu dela, gu furgonetatik jaitsi eta normalean gure bila datorrena, beti bolirengana joaten da, boli da Luis, eta da mutila, eta bai gertatzen dela batzutan beregana jotzen dutela gizonarengana, jotzen dute. Eta, beregana zuzentzen direnean esaten dit, ez, Ainoarekin hitz egin behar duzue. Eta hori adibidez, bai somatu dugula, edo adibidez esaten diote bolire, ze hor goian, entxufatu behar da, igoko zara, zu nola igoko zarete, eta berak esaten di, ez, hori Maribelek eta Ainoak egiten dute. Eta Maribel igotzen da nire gainean, eta orduan entxufatzen dugu. Ez baina bai egia dela, askotan, ez beregana eta gero niregana zuzentzen dira esateko hor dago aldagela, joango gara eta arropa prestatuko dugu, eta orduan nik esaten dit, ez hori bolik egiten du. Arropa zabaldu bolik egiten du kamerinoan, eta makillajea zabaldu ere bolik eta oierrek egiten dute kamerinoan, orduan hori bai sentitu dugula. Agian gu gure artean noski ez dagoela matxismorik zirika zirkusen, baina bai batzutan, ez kanpotik jasotzen duzuna edo kanpotik datorkizuna, bai direla impulso matxistak, ez? Boli, zer deskargatzen? Bai. Pantxikaren gauzak? Bai. Zoritxarrez, humorista gehienak ikusten ditugunak gizonak dira. Humorista saio pila bat dago, irratian ere gero eta saio gehiago dago humoristena, eta gehienak gizonenak dira. Baina, kasualidadez, ekipoetan guionista gehienak emakumeak dira. Egia da humorista gizon horiek improvisatzaile handiak dira eta oso onak, niri asko gustatzen zizkit. Baina gionizatuta daudenean, gehienetan emakumeen testuak dira. Orduan, hor dago nire zalantza, nor da divertigarriagoa. Gizonak edo emakumeak. Kasu honetan, txisteak emakumeak sortzen dituzte. Orduan, ez dakit, baina ateratzen dituztenak dira gizonak. Hau da, aurpegia ematera gizonak agertzen dira. Zoritxarrez, emakumeok umorea egiten dugunean, ematen du derrigorrez feminismoaren inguruan egin behar dugula umorea. Eta egia da, niri asko gustatzen zaidala feminismoaren inguruan umore egitea, eta egian egiten dugu behar dugulako eta nahi dugulako. Baina egia da, gehienetan, humorista gehiena, emakume gehienak egiten dutela umorea horren inguruan. Gainerako esparrutan bezala, ez dago hainbeste emakume, orduan ez daukagu konparatzerik, ez? Azkenean, asko gizon gehiago badago emakumeak baino, umorean, ezin dugu konparatu. Gustatuko litzaidake, ikustea emakumeak sueltoago, ez garelako sueltoago, bizik eta azkenean ez dakit zergatik, baina umoreak emakumeak ikusten ditugunean, lehen esan dudan bezala, gionizatuta daude, eta ni bakit emakumeak oso prestatuak eta prest gaudela improvisatzeko, ze historia honetan norbaitek improvisatu badu emakumeak izan gara, eta hori horretan ez dago zalantzarik, gu gara asmatzailea, gu gara konsegidorak. Azken bolada honetan hitz egiten da umorearen limitei buruz. Nik uste dut orokorrean umoreak ez duela limiterik izan behar, ez askoren esaten da ez, feminismoaren inguruan umorea egin daiteke noski eta oso ona da guretzat. Hasten garenean gutaz par egiten, orduan gero eta indartsuagoak izango gara. Orduan, feminismoa eta edozein gauzari buruz, orduan gure kasuan ez klauna ikasten denean, ikasten duzun lehenengo gauza da, zutaz par egiten. Azkenean,
zu gero jaso behar duzu jendea zutaz parre egingo duela. Suposatzen da dela zurekin, baina, bueno, pues zurekin zutaz hor dago, ez? Nasketa, orduan, ba, bueno, pues hori gu badugu entrenatua, ez? Osea, azkenean, jendea gutaz parre egitea, gurekin parre egitea, hori da gure lana, eta oso pozik gaude horrekin, da bera jendeari alaitzen badiozu minutu bat, 2 minutu, ordu bat, pues begira, horrekin bazoaz etxera, ez? Azkenean, niretzat hori da importantena, bukatzen dudanean, batez ere pantxika, ez? Pantxikarekin eta helduentzako egiten dudanean, etortzen direnen emakume horiek besarkatzera, eta ze gustora, eta ze ongi pasatu dugun, izango dugu hau denbora, ez, gure buruan, eta zurekin gogoratuko gara, eta ze graziota, eta esatizute, "Y lo gordika que estás, mira cómo te mueves, eh?" Eta hori esaten duzu, hori esaten diote da hori, baina karo guri esaten digute, eta da plazerra, eta institutotan horrela bukatzen dut. Haste naiz, beraiek ikusten dutela emakume heldu bat, azkenean beraien kontrako zerbait, ez, ematen du dela, ez? Emakume heldu bat, gorputza ez da agian heteropatriarkatuak agintzen digun, gorputza, gazte horiek ere poltsikoratzen ditut, eta hori ere da niretzat erdi. Helduena, emakume helduak osongi, baina gazteak poltsikoratzen ditudanean, eta nire aldarrikapen feminista eta ez feministak, eta generokoak eta transgenerokoak, eta nire gauza guztiak botatzen ditudanean, horrekin ere, pues ya está, hil naiteke. Estereotipoak toki guztietan bezala egon badaude, ezta? Bai, zirko klasikoan adibidez bereizten da asko emakumearen jantziak eta gizonaren jantziak oso ezberdina dira, emakumeena agian ezakit ongi esan da dago, baina sexiagoak dira edo ez dakit nola esan, baina egia da, segun zer egin behar duzun zirkoan, arropa modu batez izan behar dela, eta aereoak egiten badituzu, oihalak eta halako gauzak, askotan behar izaten duzu hau libre izatea, ez? Hanka jasotzeko eta hori dena. Guk adibidez gure kasuan bai egiten dugula, ikuskizun batean jarri dugu, gara 3 neska eta mutil bat, eta denok joaten gara jantzita soineko batekin, pixka bat adierazteko guretzat arropak ez duela generorik, eta hori zen asmoa. Pantxika personajearekin aprobetxatzen dudala, ez, transgresoreago izateko, ez, gustatzen zait, berarekin personaje horrek ematen didana da askatasuna, ni bakarrik nago, oinarria improvisazioa da, nahiz eta oso garbi daukadanik zer egin nahi dudan, baina gero esaten dena eta askotan gertatzen dena improvisatua da. Eta hori da, nik erabiltzen dudan personajea, nire mierda guztiak askatzeko, ez? Eta lehen esaten zenuten, ama nahi zen, eta pantxikak esaten du, esaten duen ez, ez nahi zama, baina lasai publiko, lasai. Ez kezkatu nirekin ez agobiatu, nik aukeratu nuen ama ez izatea. Daltonikoa, ziritan gure zapore optikoa, daltonikoa, eskeri estetikoa. Daltonikoa, ziritan gure zapore optikoa, daltonikoa, eskeri estetikoa. Bagoaz, orduan?
Begira nola zoazen, Osea, Don Koketo. Don Koketo. Osea, ezin dut sinistu. Hau da dela Don Koketo. Hau da ere beste gauza bat daukaguna normalean gertatzen ez denaren zera, ez? Bera dela super koketo, niz eta ez duen ematen, eta nire dragaz bat. Boliri asko gustatzen zaio, arropak erostea, eta da, rollo modernillo, eta ni dragaz bat nahiz. Bai edo ez, zure erastunak, zure txupa, zure botikaz, motorako kasko, motorako txupika. Eta gero ere, etxean, etxeko gauzak egiten dituena, normalean boli izaten da. Dena, arropa garbitzen, sukaldea garbitzen, gongela, logela esain beste, eta komuna esain beste. Eta nik egiten duena da, erosketak egin eta sukaldatu. Normalean, niri ez didate galdetzen, ez dira ausartzen, ez? Baina normalean, ez? Eta umerik, eta nik esaten dut, ez dut, eta begiratzen dizute halako pena aurpegiarekin, eta orduan azaldu behar duzu, ez duzula umerik izan, ez duzula nahi izan, alde batetik. Egia da, izan dituala bolada batzuk, eta momentu batzutan esaten dut, ama izango naiz, beti oso garbi izan dut, ez nuela bikote batekin izango edo, ez bazen justo bereziki koinziditzen zuela. Baina, nik uste dut pasatu dela denbora, ni momentu batean pentsatu nuen, erabaki bar nuela ama izan ala ez. Eta zu zer? Ni bolirekin hasi nintzenean, berakia alaba zuen. Sí, bueno, Malena, llevamos 18 años y Malena tiene 22, 23 lo hace. Eta berak oso garbi esan zidan lehenengo momentutik, berak ez zuela ume gehiagorik izan nahi. Eta nik esan nion, zu lasai, zeni ama izan nahi badut izango naiz, eta berak esan zidan, oso ongi. Baina ni oso lasai nago, lehen bai hori izaten zela, gainera hori gizartearen zama duzu gainean, eta badirudi, oso zarela egoista umerik ez izateagatik, eta orain egia da, benetan konturatzen izela, agian ez nahiz oso ongi azaltzen ze. Da gauza bat, duela oso gutxi etorri zaidana burura, eta uste dut, agian egoista izango nintzatekela, oso garbi ez badut, eta ume bat ekartzen badut. Ze joe, ez da, behar ez dira umeak. Nik aurrak maite ditut pila bat, baina ez dut zertan nik nire bat izan behar. Elkarrekin bagaude, ze ez bera ez biok ez dugu sinisten en el amor eterno, pues begira oso gustora gaude duela 18 urte, eta elkarrekin bagaude saiatuko gara gure artean zaintzen, eta bestela, zakit zerbait egingo dute gurekin, ez? Ozer? Nik nahi nuen kotxea, kotxe zilarri kolorea, baina aurkitu nuen berdea. Berdean ibai pobrea, berdean ibai pobrea. Triste zaudenean oso horra lan egitea. Niri ja tokatu zait 3 pertsona hiltzea, hola hurbilak zirika zirkusen nagoenetik, eta oso gogorra da, egia da, boloietatik ateratzen duzula pila bat, ze hain handia da egin behar duzun alegina, ikasten duzula zuregandik eta zure klaunaren gandik pila bat. Azkenean mina duzunean ohitura daukagu, minarekin lan egiteko ohitura daukagu. Hori askotan gertatzen da zirko munduan eta gehiago 28 urte baldin baduzu. Baina triste zaudenean, zerbait gogorra gertatu zaizunean, hori da, agian okerrena eta hoberena, ze nik uste dut ere zaudela momento batean, oso sensiblea zauden momentu batean, eta orduan horra ateratzen den guztian, normalean egia bada, klaunak nik uste dut egiarekin lan egiten duela, orduan egiago da. Sormen prozesuetan beti zaude amildegi batera begira.
zaudelako pertsona gehiagorekin sortzen, azkenean normala denez bakoitzak bere ideia jarri nahi du bestearen gainetik, baina egia da oso eskuzabala garela gure konpainian, entzuten garela, ikuste dut entzuten garela asko, eta bai, egoten dira mobidillak, baina zorionez, lortzen dugu furgonetan oraindik agian badagolako tensioa, baina llegatzen garenean etxera, normalean besarkada eta aurrera. Egia da gu garela nahiko bikote atipikoa, ez? Oso lankidea gara eta oso lagunak, eta saiatzen gara bata bestearekin empatia izaten, ze karo ez dira bakarrik ikuskizuna, gero gu banatzen dugu enpresaren lana, ez? Guk oso garbi dugu ez gaudela betirako elkarrekin, eta elkarrekin bagaude betirako, begira, ze ongi. Baina guk oso garbi dugu ez gaudela betirako, gaudela ongi gauden bitartean. Nere bikotean, nere lan bera egingo ez balu, ez dakit nola izango zen. Baina batzutan pentsatzen dut, azkenean gure kasuan ez beti gaude elkarrekin, egia da gero bizitza soziala egiten dugula erabat beriztuta, baten dugu denbora guztia elkarrekin. Nahiko pertsona librean izenez eta ratiko batzuk egongo nintzateke pertsona horrekin eta disfrutatuko nuke. Ez dakit nola izango zen, nire bikotea, nire lanbera egingo ez balu. Feminismoa beharrezkoa eta derrigorrezkoa da arlo guztietan. Azkenean feminismoa da pertsonen arteko berdintasuna eta noski behar da arlo guztietan, esan nahi dut. Gure kasuan, gure taldeko guztio gara feministak. Baina, feminismoa edozein arlotan bezala. Feminismoa beharrezkoa da eta derrigorrezkoa da. Ez dago besterik. Nire ustez lan honetan egoteko ez duzu zertan holtzan igo behar. Edo, modu batez ez, esan da, ze guk askotan lan egiten dugu lurrean, eta hori da gehien gustatzen zaigun eszenatokia lurra. Nik uste dut lan hau egiteko egon zaitezkela atzean, egon zaitezkela teknikari, egon zaitezkela zuzendari, irakasle. Orduan lan honetan gustatuko litzaidake, baina ez 60 piko urtera arte. Nire ustez jubilatu beharko genuke 55 urterekin eta denok, eta ordura arte gero ez dakit. Baina bukatu arte, gero bilatu beharko dugu beste zerbait, ez dut uste jubilaziorako emango duenik gizarte honetan, baina 55 urtera arte minimo eta gero ez gorputzak jasotzen duen arte, eta gero beste lan batzuk, eta beste artista batzuk gure konpainiaren izenean eraman, eta hori dena, orduan, agian bai. Bale, agur! Nire nuen ilargia, nire nuen mendia, eta bertako zuaiz guztiak ere naturartean asko zobe. Baina baita nahi nuen iria, kalea zeharkatzeko, dendena niretzako. Nahi nitun odeiak, nahi nitun izarrak, nahi